Eta Tolosan bada zerbait, gaur egun handia da Tolosanea. Jon, arratsaldeon, konta iguzu. Zer ari da gertatzen Tolosan oraintxe? Arratsaldeon, une honetan eta minutu gutxi barru herri kirole munduan zerbait garrantzitsua gertatu behar da. Garrantzitsua bezain zoroa esango nuke. Kantabriko etxean gaude, Tolosako taberna ezagun batean, eta goazen barrura, Xabi kameralariarekin batera, goazen fondora, hemen jende pila bat batu da, zergaitik Iker Bizente aizkolari ezagunak desafioa bota duelako. Bera, 7:30 hemen egon behar dela, alegia, hemen Kantabriko etxean egon behar dela, eta desafioa bota du, ea nor animatuko den berari aurre egitera. Berarekin mailan eseritzera. Iker, arratsaldeon. Bai, berdin. Ez da kontziente zaren bota duzun desafio zoro honekin. Bai, zoro xamarra igual, ez? Nik uste batena irikitako desafio bat dela. Eta bueno, esperantza pixkatekin etorri naiz, eta bueno, ja bat ikusten damen behintzat, eta guztua. Bat etorri da, karo, bertan etorri zailako, zuk esan zenuen, ez da? 7:30 ni Tolosako Kantabriko negongo naiz. Bertan izango naiz, desafioa, bueno, norekin, aurrez aurre, norekin lehiaturen zain. Baina izan ziteken inorrez etortzea, Iker. Bai, izan ziteken inorrez etortzea, eta baita, nola, hain iriki botanun, bueno, gehiore etortzea pasa diteke, eta, bueno, momentuz, otaino hemen dau, eta, bueno, a ber. Edo zertarako presa da, Iker? Hor zabalik utzi zenuen desafioa? Hala botanun, edo zertarako prestengo banitzu zala ez, orduan, bueno, guain jatzea ez duin bergo, eta bai, guain, negoziatzea sartzen gan, eta akordio bat aiatzen gan. Bueno, negoziatzea hitz egiten ari dela, gozen ikuste, etorri hemendik Iker, gero arte eta animo, urduri xamarri gartzen dute Iker, eta ez da gutxi horako, hortxe, desafioa bota duelako, desafio irekia, eta esan du, eseri egin behar dela negoziatzera. Eta hemen ikusten gara sartu gurekin, hemen ikusten dugu, ez dakit inoiz ikusi duzuen herri kirolen munduan desafioak nola egiten diren. Baina Kantabriko jatetxan gaude, Tolosan zuzenean ari gara, eta hemen maila dagoeneko prest daude, alde batean eseriko dira, Iker Bizente eta bere bi kideak, bere bi hiru familiko kideak edo konfiantza lagunak, eta beste aldean berari aurrez aurre egitera datozenak. Eta erdian, noski, herri kirolen idazkaria izango dare bertan. Eta esan du, Ikerrek ere esan du, otaino iritsi dela, eta bertatik ikusten abil, barkatu, otaino ez dakit bertara etorri da, lagun batzuekin etorri da, otaino, ez dakit Iker Bizenteri desafio onartzera edo proposatzera ze asmorekin etorri zaren. Beak, botasun ez, da bentaga pixka emateko dispuesto zola ustezun, da, bueno, ez, ni uste bentaga egin da pixka zehatze almaia, igual, zerbait hartzen laikela. Eta bai? Bueno, ikusiko dugu. Ezin dezakegu oraindik esan, zer proposatuko dizun. Maia prestako, familiako kideekin, konfidantzasko lagunekin ere negoziatzeko prest etorri zara. Zerbait aurreratzerik bai, hemen primizian bi batzuekentzat? Bueno, ez, ikusiko arze behaiek ez ematen segitze bazaltzen, da gure proposta botako dugu, eta gure bentaga txuskako dugu, eta zertatzen. Olako kontuak ere herri kirolen munduan ere, otaino, badira importantak, ez da? Honek, oi hartzuna nola baitearen hartzearen, ez da? Bai, ez, azkenin beti zindearekoetan apustu mundu hau, eta beti jendik apustu ikusi nahi iztegu, ez, da, bueno, gustatzeko mundu hori, eta zerbait iztego posibilitean, da, bueno, ez dela aurra segiko jo, eta ez da. Bueno, apustuak gogoratu, beti buruakin, hori importante, Bai. Bueno, lagunok ikustu izu, Iker Bizentek proposamena bota zuen, desafio irekia, 7:30 Kantabrikon egon behar zela, eta ia nor agertzeko zain. Gutxienez, otaino agertu da. Ikusiko gu, 8:30 bitarten, ia besterik agertzen den, eta ia zer gauzatzen den gaur hemen, zein izango den, Iker Bizentek beste norbaiten kontra egin behar duen desafio haundi hori. Zuzenea gaude, Tolosako Kantabrikotik, eta irudietan ikusten duzuet dagoneko Iker Bizente hasi dela bere konfiantzazko lagunekin negoziatzen. Gaur 8 iraklorden gutxi programa amaitu bitarte zerbait argitzerik badugu, berriro paso eskatuko dizuegu. Bestela, bihar izango dugu gaurkoaren berri. Gero arte lagunak! Gero arte Jon, zuzenean Kantabrikotik, barrutik, eta begira, dagoeneko primizia bat eman dugu otaino behintzat agertu dela, goazen orain,